txiki, kueto prez! Bai! Kaixo lagun. Kueto eskolako ikasleak gara eta hau da gure podcasta. Guazen hastera! Egunon, gaur etorri dira gurekin hitz egitera munduan zehar bidaitzo bat egiten egon diren 4 bidaiari eta horretarako haien esperientzia kontatzeko ona etorri dira, ez da, Aritz? Bai, Turkira joan ginen orduan, esperientzia kontatuko dizuegu. Zenbat atrakzioa dauden Makaland? 23 atrakzio daude Makalanden. Kebabez gain, zein da janari tipikoa? Meze janaria tipikoa ere bai da. Zein dira Turkiko herrialde izena? Turkiko herrialde asko dira, baina guk ezagutu dugunak Pamukkale, Molu, Kayseri eta Ankara dira. Zein herrialdean dago estaldeko boxeoa? Estadioko boxeoa Molun dago. Janaria dauka meze. Mezea dauka berenjenak, tomateak, garbantzuak, pimientoak, gaztak, azeitunak eta pimientoak hori dira mezeko ingredienteak. Zer egiten da Diristaimean? Sorkuntza, historiko eta bizitzaren eza nahi biltzen dituzten kontzeptu espiritualak. Tor bat egiten baduzu Kapadozian, zer ikusiko duzu? Monumentuak, figura historikoak eta pertson bateko gauzak. Algo dio kastilloa ikuse baduzu komengarria da ikustea? Ez, oso arriskutsua da, gatza asko daukalako. Zer egiten duzue Kaland? Lako batean lasai arrun egiteaz gain ibatean raftinga edo itsasoan nabigaztean bezalako abentura puntatik puntara. Zer gauzak egin ditzazkezun fantasia naturala? Fantasia naturalean naturak inspiratutako nagia eta abentuzkako munduak sor ditzakezu. Globoan ibiltzen bazara, zenbat daramatuko du? Ordu bat eta lauden daramatzen da, eta globoa estatikoan. Zer gertatzen da antortxa uran itzaltzen bada? Sua azkar itzuliko da. Beno, hau izan da gure elkarrizketa. Galdera bat daukazu, Nik aprobetxatuko dut galdera bat egiteko. Turkiako bandera, zein koloretakoa da? Gorria eta zuria. Gorria eta zuria. Vale, perfecto. Eta Turkiako banderan agertzen dira bi elementu, adibidez, beste herrialde batzuetan agertzen dira edo animaliak edo. Turkiako banderan zein elementu agertzen dira zuriz? Badakizue? Izar bat eta ilargia. Ilargia eta izarra. Eta badakizue zergatik den, badakizue zein den Turkiako erlijioa nagusia? Musulmaneak. Islama, ez da? Vale, eskerrik asko. Horiek ziren nire galderak. Eskerrik asko erantzuteagatik eta aurrengora arte. Agur! Agur! Eskerrik asko gaur parte hartu dutenen lagunei eta txalo bero bat haientzat. Ni aski entzuteagatik.